Markel Susaeta duela 15 urte sartu zen Lezaman eta Atletiken maila guztietatik igaro da. Duela 5 urte egin zuen debuta lehen taldearekin Caparrosen eskutik, Camp Nou, Bartzelonaren kontra. Atletik galtzaile izan zen, baina Susaetak gol bat sartu zuen. Geroztik Susaetak 221 partidu jokatu ditu eta 29 gol egin ditu eta 6. denboraldia du lehen taldearekin. Baina Bielsa Atletiken dagoela Susaetak bere biziko denboraldia egin du. Eibartarrak joan den sasoiko partidu guztiak jokatu ditu. 73 guztira eta bera da partidu guztiak jokatu dituen plantillako bakarra. 38 ligan, 9 kopan eta 16 UEFan eta 13 gol egin ditu. Susaetak beste 4 denboraldirako berritu du kontratua, hau da, 2017 arte. Oso pozik ez da, hasieratik lehengo momentutik nik hemen berritu nahi neban, da azkenean heldu da egun hori momentu hau, da gira esan da oso pozik ez. Txikitatik hemen nire ametsago izan da, hemen jolastia 6 urte noia da espero dute hemen bugatzean garrera ez da. Gaur goizeko entrenamenduan taldekideak jakinaren gainean zeuden eta Llorentek Susaeta zoriondu omen du, oraindik berak sinatu ez duen konpromisoagatik.